Istorioa aurreko kapituluan. Patxik eta Amaiak Mari jainkosarekin topaketa ederra izan zuten. Amaia eta Patxi erabat harrituta geratu ziren jainkosa mitologikoaren hitzekin. Haiek ziren Mariren hitzen aholkuak eta sakituria transmititzearen arduarenak. Baina, bazegoen zerbait gehiago. Ezagutu behar zuten, sekretu handi baten existentzia ere agertu zien. Gabonak dira Ilukaino herrian. Elurrak kaleak eta teilatuak estaltzen ditu. Itxura ipuin batekoa da. Poza eta zirrara islatuta ikusten dira herriko auzokide guztietan. Gabon kantak abesten dituzte. Opariak partekaten dituzte. Eta zoriontasun sentimendu bat nabari da herriko txoko guztietan. Amaia eta Patxi pozik dabiltza beren herriko kaleetan barrena. Baserrietan zintzilikatutako, Euskal Herriko Gabonetako argi eta Patxi eta Amaia ez dute termometroek islatzen duten hotza sentitzen. Etengabe ari dira ondo pasatzen. Elurrabekin jolasean, pozik bar batek elur maluta bat arratzen saiatzen da. Bere ahor robotikoarekin eta elurrera erortzen da, bere apatz metalikoekin irristatuz. Arratsaldea erortzen ari da Ilukaino herrien. Tximiniak kea botatzen hasten dira. Amaia eta Patxi beren lagunekin batera elurbolak jaurtitzen jolasten ari dira. bola batek ihes egiten du, eta batek heltzen dio, eta honek irribarre egiten du aurren punteria dela eta. Indarrez hasten du elurra, etxeko berotasunera itzultzeko ordua da. Etxean daudela jada, aurrak eta txakurra, aititearen ondoan esertzen dira tximiniaren aurrean. Egun berri bat desagertzen ari da. Egunak argitzen du Ilukaino herrian. Oilarrak kantu egiten du. Muinoen artean sortzen den egun berriari ongi etorria emanez. Patxi eta Amaia esnatu berri dira beren ohean, oraindik ere lotarako aurpegialekin. Batek salto bat egiten du ohe gainera, esnatzen laguntzeko prest. Oheko mantak ahoarekin hartu eta indarrez tiratzen du. Anai ere bak estalik gabe utziz. Gaur oso egun berezia da. Abenduaren 24 da, Gabon gaua. Kaleen oraindik elur gutxi egiten du. Gaur da haur guztiek hainbeste espero duten eguna. Olentzeroren bisita, opariak dakartzala. Jakina, Amaia eta Patxi ere zirrara horren jabe dira. Badirudi, meteorologiak ere laguntzen diola hain egun bereziari. Jantzi eta garbitu ondoren, amama eta aititearekin batera, jeisten dira gozalduzera. Amama txokolate goxoa eta txurruak egiten amaitzen arira. Aititek bat lastantzen du, eta prestatzen ari den txorizo zati bat ematen dio. Ai, zitala, esaten du aititek bat miaskatzen ikustean. Jaurrak beren etxeetan laguntzen ari dira dena prestatzen familia afaltzeko. Gaur gaueko afaria, seguruenik urteko gauik berezienara. Familiarekin maizapia partekatzuz. Eta amama kalean dago arropa eskegitzen, lehortzeko. Dirudienez, eguzkia etera nahi du, eta ez dago aukera alferrik galdu beharrik. Patxi eta Amaia amamari laguntzen diote zeregin horretan. Batek arropa saskia eusten du, eta besteak berriz arropa jantziak ematen dizkio amamari eskegi ditzan. Amaia bere ohiko jakin minez zerbaitetan pentsatzen ari da amama arretaz behatzen duen bitartean. Amama, nola zara oraindik gai arropa zazki bete horrekin kargatzeko? Izugarri pisatzen du, dio Amaia.
amamak irribarre egiten dio. Graziarik egiten dio, edo komikiak egiten dio iruzkinak. Ai, Amaia, ni gaztean intzeanean, ibairaino joan behar izaten genuen arropa garbitzera. Imaginatu! Amaiak ez dena imaginatzen du. Bere amama, Imaiaren ertzean belauniko, garbitzen ikusten du. Kosta egiten zaio esena hori imaginatzea. Bat, beti bezain jostalari, galtzerdi bat hartu du arropa sastitik eta arekin jolasten ari da, aginka egiten. Amamak herrieta egiten dio ikusten duenean. Amamari bere lanetan laguntzen amaitzen dutenean, aurrak aititeren biladoaz, aspalditxo baita ikusten ez dutela. Zer egongo ote da egiten? Galdetzen diote beren buruari. Kolpeak entzuten dituzte, ukuilutik datozenak. Eta antze egongo bela aitite sumatzen dute. Naiz eta orainik ez dakiten zer egongo den egiten. Arma kuriosoren bat bere zarean irristatzen da, ez dena behatuz. Badira tresnak, laborantza lanabesak. Baita haien bizikletak ere, han daude gordeta. Eta antxe dago aitite, aizkora eskuan, egurra mozten. Amaia eta Patxik aititeri lagunduko diote, moztutako zatitxoak pi. Arrotasunez begiratzen diote primeran pilatutako egurpilari. Arratsaldez berriz, Amaia, Patxi eta Bat, lagunekin batera hurbiltzen dira ibai izostura. Haiekin patinatzen ondo pasatzera. Zoriontasuna erabatekoa da orain izoztuta dauden ulen gainean patinatzen duten bitartean. Gero, pixka bat berotzeko, Patxi, Amaia eta Bat, herriko plazara hurbiltzen dira lagunekin batera, gaztaina saltzailearen postura. Gaztaina errearen usainak, plazako giro oso ablaitzen duenak, soilik ere jada irekitzen diegosea. Gaztaina usaina. Gaztaina koskor bat erosten dute, gaztaina saltzaile zaharrarekin, pixka bat hitz egiten duten bitartean. Kaixo gazteak, jada faltan botatzen zintuztedan hemendik, esaten die gaztaina saltzaileak. Gaztainak sutan saltu eta karroska egiten dute. Bai, diozio Amaiak, biok irrikitan geuden zure gaztaina gozoak probatzera etortzeko. Gaztaina koskorra eskuan dutela, Patxi eta Amaia etxera itzultzen dira. Gaua sartu eta familia afariaren ondoren, ezustean jasotzen dute olentzeroren bizita. Patxi eta Amaia ahozabalik geratzen dira ikazkintza arrori ikusita. Aititek agortu egiten ditu eta besarkada bat ematen diote elkarri. Olentzero herriko aur guztiei banatzeko opari ugariz betetako zaku batekin dator kargatuta. Olentzerok esaten die. Badakizue zerbait kontadiezazue dala nahi duzuela, eta nik lagunduko dizuet. Baina lehenago, zuek ere lagundu beharko didazue niri opariekin, lan asko daukateta. Amaia eta Patxik buruarekin baietz egiten dute, hitz bat ere esateko gai ez direla, emozio gutzagatik. Emozioz betetako gau bat dute zain. Bat, pozik zaunka egiten du. Ilusioa handia egiten dio olentzarorekin batera opariak, han eta hemen banatze horrek. Baserritik elkarrekin ateratzen dira. Lan astun bezain asegarri hori egiteko prest. Nork esango zukeen, olentzero bera laguntzeko sortea izatea. Olentzerok bere zakutik ateratzen ditu opariak. Zehaztasun handiz. Une oro jakinik, zein aurri hemen behar dion horietako bakoitza. Opari txikienak, maneiatzeko errazenak diremek, dira bai Amaiari eta bai Patxiri ematen dizkienak. Bitartean, Bat, aurren maskota den txakur robotak ardura hartzen du zakua zaintzeko. Inork berea ez den oparileun bat hartzeko tentaziorik izan ez dezan. Sartzen diren etxe bakoitzean, opari edo esku erakusle bat aurkitzen dute ikazkin zaharrarentzat. Normalean, esne basuren bat gaietekin, polboroi, turroi, beti oinetako garbi-garbi batzuen ondoan.
Opariak banatzen denbora luze bat eman ondoren, Olentzerok lehen aldiz eskerrak ematen ditu esne basoon batengatik. Etxe batean, iristen direnean, oraindik ez nadagoen aita batekin ere topo egiten dute. Baina aldiz, haurrak bake-bakean loraure. Ezinezkoa baitute imaginatzea zein gonbiratu dabilen beren egongalan. Bizita amaitu eta atsedenik gabe jarraitzen dute kaleetan zehar. Gau honetan, opari gabe, haur bakar bat ere ez geratzeko helburu argiarekin. Irukaino herriko kaleek bereziki politak dirudite gaur gauean, eta denok dakigu zein den arrazoia. Amaia, Patxi eta Bat, denbora luze bat ematen dute Olentzerorekin batera opariak banatzen laguntzen. Azkenik, zereginea amaitzen dutenean, berriro ere Olentzerok esaten die Amaiari eta Patxiri. Oso ondo portatu zarete, gazteok, eta asko lagundu didazue. Orain, hitz eman nizuen bezala, Maria aurkitzen eta sekretua handia kontatzen lagunduko dizuen arrasto bat emango dizuet nik. Basa jaunen bila joan behar duzue. Ark eskeiniko dizue urrengo arrastoa. Patxik eta Amaiak harridura, ilusio eta ikaran asketa den aurpegi bat erakusten dute. Oso berandu da jada. Patxi eta Amaia itzultzeko bidean daude, baserriko atean jadanik. Barruan, aretoaren ilunpean, Aitite eserita dago egunkaria irakurtzen haien zain. Eta amama, haren ondoan eguntzen. Lotarra joan ezinik haiek iritsi arte. Gabon, gazteok! Zer moduz joan da banaketa? Galdetzen die amamak. Amaia, belarritik belarrirako irribarri batekin, erantzun dio amamari. Nekatuta gaude, amama, baina zoragarria izanla. Urrunean, Olentzero urruntzen ari da Irukaino herriko kaleetan zehar. Agur, Olentzero, datorren urtera arte!